kirol portu honetan ikusten genuen nola azken hamarkada horretan ari dira zabaltzen zerbitzu berriak turismoaren aldetik pasajeroak txangoak egiteko eta bar Bilbotik Getxora, Getxotik Bilbora, eta ikusten genuen ez geneuzkala infrastruktura egokiak nolabait zerbitzu hori erantzun egoki bat emateko helburuan, eta alde horretatik egokia ikusi dugu infrastruktura berri bat egitea hemen, zuzen ere zerbitzuko pantalan berri bat, azken batean eskursio horiek sustatzeko eta Getxo eta Bilboren arteko konexioa ere indartzeko azken batean. Beraz, turismoaren aldetik ari gera esparru honetan ere gure herria bultzatzen, dinamizatzen, jakin badakigulako turismoak badaukala bidea Getxon, eta alde horretatik nolabait aberastasuna sortarazteko Getxon ere bide egokia delako.